naiz eta lau urte ditut. Hemendik urte batzuetara ulertuko dugu bizitzen ari garena. Gogoratu egingo dugu. Eta gure semea labei kontatuko diogu. Etxean egotea, ez dela razoia galdirik egoteko. Esforzuan berezi du. Pauzo txikietan ari gara ikuste. Horregatik eskertu nahi dizut. Apur bat gehiago baino, ez da egon falta. Kate bat gara. Nik amore ematen barut. Katea eten egingo da. Ulertzen, ulertzen! Eutsi eta jaraina zazun pixka bat gehiago. Gutxi faltara! Gutxi faltara! Gutxi faltara! Elmuan ikusiko dugu elkar! Elmuan ikusiko dugu elkar, agur!